Errezeta berria ekarri du, berakin itzein nuen hilengoan, ze prestatu eta hori, eta falafela nahi zuela ikasi hori, falafela gustatzen zaiola, eta esan nion, falafela uste pare bat aldiz etxoen nien indugula, eta ez da izer. Baina, gero goratu nintzen, Egipton, bakizu falafela azkenean da, txitxirioekin egiten da, txitxirioak beratzen izaten dira, 24 ordu, eta gero birrintzen dira, eta horrekin egiten da hori bat, eta gero hamburguesa antzeko batzuk, frigituta. Baina Egipton egiten dute, beste variante bat, eta egiten da babakin, baba lehorra behar da hortako, eta baba lehorrakin, gero egiteko modua txitxirioena bezalako berdina da. 24 ordu, aldala 24 ordu beratzen izango ditugu, eta bihurtzen dira hortan. Ja, honeko 24 ordu ondie, 24 ordu baina pixka gutxixeo, baina nik uste dut ondo bihunduta duela. Eta hau ekingo ditugu, gordinik, egosi gabe, azkenean falafelean txitxiroekin egiten da moduan, birrindu ingo ditugu, kipularekin, baratxuriakin, gero kuminoa egotako diogu, kuminoak ematen dio zapore potentea, perresila, hemen martorri pixka daukagu, eta hemen dauka bikarbonato sodikoa, eta bikarbonato sodiko honekin diguna da, azkenean, legamier izango basan moduan, fermentatu, altzatu ingo dugu, apartu holan gorputzen mango dugu. Eta gero, honi lagungarri moduan, bereie pita barruan saltzen dute, asko eta hori, eta gukingo diogu jogur saltza bat pepinoarekin, eta limoia, bartxuri pixkat, eta hori izango da gero gainetik. Ez dela bakarrik jateko, goxua dira, Ez, baina gehiago, zeo zer eskatzen du. Eskatzen du. Orduan, ningo duna, eta tipula zuritu, eta pusketatan moztu, segero hemen, pusketa laukitxoak hola naundiak, segero hemen birrinduko dugu dena. Eta baratxurie gero botako dut hemen, eta nik jungo nahiz bitartean babak eta birrintzen. Eta behar duena da... Baratxuriak hola tal kual. Bai, horrek daude moduan, ze azkenean gero txikitu ingo ditugu hemen. Bueno, urte bete esan duzu azizula? Bai, pixkat gutxigo baino, bai, gutxigo gara bera. Eta balorazioa? Jo, oso ondo, oso askar junda dana, eta, egia esan, kriston suertea izan dut, nik uste, karo, azkenean hori esan deguna, ez? Da proiektu polita, eta azkenean zerbait ilusioakin hartzen dezunean, pixkat ilusori kontagiatzen da, orduan jendea laguntzen dizu, ateak irekitzen dizkizu, eta egia esan hori, nahiko ondo, nahiko pozik. Bai, entzun da, ni irratian da, entzun nizula ero, telebiztan da, bada zerbait, eta, lehen, jentia oikoa, egun berezietan, jastea kaikua eta hori, baina, oin, zuke proposatzen duzuna da, kaleko erropa moduan, hori da, ni azkenean, kontatu dizuana, ni erabiltzen nun, beste edozein beroki bezala. Orduan, ni nahi nuna zan hori, pixkat, daukagun, ni nahi nuna zan pixkat nola da, errekuperatzea, berriz kalean ikustea, baina ez bakarrik jai egunetan, baizik eta erozein egunetan. Orduan, hortarako egin behar genuna zan hori pixkat mozorrei deia hori aldendu, eta nik egin dudana, modelo berriak egin, azkenean, pixkat patroia, lehenengoa bai hori, egin nula txinan tabar, baina gero bai, egin nuna zen patronaia ikasi, ni banekien pixkat zeitxura nahi nuen izatea, eta orduan, patronaia ikasi nun, eta patroian ni pixkat aldatu egin nun. Eta, lurtu nahi nuna zen pixkat jantzi eta gero, ikustea, ondo gehatzen dela, eta ez gaudela mozorratuta, baizik eta, beroki ponible bat dala, ez? Eta kalean ibili algara honekin, jenteak arraro behitu gabe, behitzen bai dugu esateko, ze elegante di joan hori, ez? Claro. Eta asko aldatu da, zuko ininti dituzun modeloak zure amonan modela hartatik? Ez hain beste, nik egin dudana da pixkat berezek, ezaugarriak mantendu, eta gero patroiaren basea edo aldatu. Egin ditut bi modelo, neskentzat eta mutilentzat, orduan neskena da pixkat entaiatuagoa, luzeagoa eta bar, eta mutilena da pixkat amerikana baten antzekoa. Orduan, hori, azkenean, ezaugarriak ez, trabila hauek, poltsikoak hori, berdina da. Baino, hori, gero, behin eta jantzita gero, nabaritzen da, pixkat ez berdina dela.
Eta gero koloreak. Koloreak, ez, gehien bat. Zelen kolorea, bueno, niko, ze kolore izatez dago, gorria, solano... Gorria etzan, batez ere zan laukiduna gorrita beltza, edo berdeta beltza, eta urdin marino, urdin iluna. Egia esan hortan ere Euskalduna klasiko batzuk gara, Koloretan oso zaila, Ni hortako, bai esan behar dut ez naizela oso Euskaldunan. Ni naiz kolore oso argiak eta gustatzen zaizkit. Eta bueno, hasieran hori, zu gustokoa daukazuna egiten duzu, ez? Bai. Gero bai, bueno, nik egiten ditut asko enkarguz, orduan jendea eskatzen dit, ni nahi dut bat dana beltza edo dana urdina, eta bueno. Bai, aukera hori bada orduan ematen zu, orduan bakoitzak kolore bat baino gehiagotan behiteko, ero... Nola, kolore bat baino gehiagotan? Dana kolore bateko izan behar du, ez? Hombre, orain arte hola eskatu diate, horbait eskatzen bali madu, ikusiko genuke, bai. Gutxo horien erako beharko nuke kolorea. Karo, justo, ekarri dut, bakin gabe, baina. Nahi ta indez, bai, hori prestatua zegoen, prestatua zegoen. Kasualidadiak ez dela telebistan, dana ondo hau gidoian zegoen idatzi, eta... Bueno, esan duzu, kanpoan egon zinenean zan da, arkitektoa moduan, bidaiatu indozu nahiko. Bai, nahiko, bai. Eta hortik ideian bat ekarri duzu, ero... Bueno, bai, zakit ideia zehatz bat, hola, jagian egin dut. Epa, zer? Ez dakit ideia zehatz bat, baina bai, pixkat hori bidaiatzerakoan ez, konturatzen zea pixkat, oitzat edo ematen dituzun gauzak gehiago baloratzen. Orduan nik bai uste dut zentzu hortan, hori, hainbeste denbora kanpoan egoteak, eta hori laguntzen dizula pixkat distantzia hartzen, eta gure gauzak gehiago baloratzen, eta beste modu edo beste ikuspuntutik ikusteko. Herri mina. Bai, hori da. Nik ezin dut oso gaixi da, kanpoan nire izan nintzen, temporada, lehen, eskenean sukaldaritza ikasten duzunean, betikoa. Eta, nik uste dut, eta hemen gomendio ematen diet, gazte guztiei daukera, juteko, bidaiatzeko, baina hori gaztetan, gero ja... Ja, bueno, edo nork ikusiko dut, baina bai, asko ikasten da... Gaur, ramankulo hau nahi nuen atara, baina ahondiarekin besteakin hobeto ibiliko, baina miren. Zan dirazu honekin iteko, baina hemen kiston zata, audiokoa Mikel hor dago, flipatzen dago. Baina lortuko dugu, hemen atako falafela azkenean. Hori bai, munduko falafel garestina izango da. Zenbat arratzea zuelako bat egiten gutxora, bera? Zer, hauetako bat? Aste bat, normalean. Bai, Bueno, berez ez ditut nik dana egiten. Nik egiten dudana da, beina etorri nintzanean, ni neukan zenbait gauzan ditun argi, ez? Adibidez nahi ditula erabili bertako jalak, bertako bertan egin, ez nituen txinan egin nahi. Eta, ni azkenan egiten dudala da, oialak, patroia egin, diseinua, gero jalak moztu egiten ditugu, eta gero beste lagun batek lagundu egiten dit. Eta gero hemengo, Gipuzkoako jostun batzukin lan egiten dugu. Orduan gero haiek josi egiten dute. Eta prozesu guztia, hori, gutxi gora bera, azte bat. Azte bete. Nik hau birrintzen tardatuko dudana, baina gutxi xao. Bueno, guk ingo duna da, utzia zua, hau birrintzen, eta holan zarata pixka kenduko dut, eta hor erlojuan agertuko zaizue, birrintzea, ezin birringarri hauek, eta horrela, eskandalua, eta nik bitartean miren akatuko dut, bale? Ointxe gato. Egin du, astebete eta gero, hemen gaude, zuetzako segundu batzuk izan dira, baina hemen astebete pasada, astebete egin du, eta, badaukago ja birrinduta, eta hain bardana, nahaztuko dugu dena, eta gehituko diogu, lehen esan bezala, martorria, eta perrexila, kuminoa, eta bikarbonato sodikoa. Ez badaukazu bikarbonato sodikoa, hain alda baita honekin, legamiakin. Hautzeako legami horrekin, berdina, Hau, atzera. Martorri pixkat. Martorri, kuminoa, perrexila bildur gabe, barra. Eta gero,
Ni gustatzen zain martorria, zilantroa. Pilo bat. Baina, egia da jendeari, nik oin, ikastaro bat ematen dut, eta eraman ditua denean olakoak, zaten dute, etxean hau gabe ingo du. Baina, sabore berea dauka. Bai, niri pilo bat dut. Ni asko gustatzen zain. Txinan adibidez asko erabiltzen zuten. Bai? Bai, pilo bat. Nekien. Nik olen, errezeta txinatarrak eta ikusi ditut, eta inoiz ez dut irakurri lan martorrea. Bueno, txina baino gehiago nik uste dut Asian edo inguru hortan asko erabiltzen duten. Arabe herrialde baitan da, bai? Indian baita. Eta Hego Ameriketan pila bat. Hego Ameriketan, gu lagun bat hemen izan genuen taldekoa, Edith, eta Brasilen egon zen, eta esan zuen, ez du nahi ezer martorriakin, naskatu eta bukatu. Ja, ni adibidez baita Tenerifen egona naiz denboratxo bat, eta baita bertan mojo berdea eta egiten dute bera. Guk egin duen mojo berdea persiakin. Baina, karo, zaporea ez duzer ikusi. Ez, variante batik, Baina, goxoa zegoen, Azkenean, mojoari kuminoak ematen dio, zaporea asko. Kuminoana baduka zaporea. Baratxuria baita. Eta baratxuria, eta... Ni berdea gorria baino gehiago gustatzen zen. Bai? Bueno. Zapore gehiago dauka, bestea pikatu iten du, bixia da, baina... Bueno, segun zertarako. Bai. Ni bestea erabili zain dut behin batzutan, aliño modu baita. Intxala bentzako tala. Ensaladai? Mojoa? Bai, mojo berdea, Bai. Bai, azkenean. Arraiakin jaten da, ez? Gehien batan asko. Arraiakin da patatakin. Eta gero arraiakin. Nian, hona izan naizenean, lehen urtero jute naiz. Eta han arraiarekin beti jute mazara toki batera jaten, arraiarekin oso ohikoa da. Bai, agian, bai. Bueno, gatza pixkat, ez digula bota. Eta hau berez, oin komeniko zan, ordu erdi bat ero pausatzen ustea, bikarbonatua bere lana egiteko, eta ingo zan, pixkat hori fermentatu ingo zan orduan, ez? Bien bitartean ingo duna, utziko, guk hau sukaldia epela dukagut, hemen iskina batean pixkati utzita, nahikoa izango da. Eta gero lantzeko ikustezu pixkat likido batera dela, ez? Orduan iten dana da, hemen dauka txitxirio irina, bota aldiogu pixkat, eta horrekin gorpuz gehiago emango jo, gero lantzeko erraxo izateko, eta frijitu ingo ditu. Eta bien bitartean ingo duguna da, saltza izango dana, limoi zuku erdi, bota, gutxura bera, utziko dizut, hasiak eta ez botatzeko, gainean txian bezala. Ni etxian egiten dut kon esprimido. Bai? Esprimido zikintzen duzu, Bai. Oso gaizki. Bueno, ze jenderi enfokatu, jente gazteak zinek eroste ditu kaikuak? Egeran danatarik, ni hasi nintzanean, esan dizudana ez, lehenengo egin nuen niretzat. Bigarrena nire aizparentzat. Orduan, hasieran pentsatzen zu, egingo dut, nire pixat nire adineko jendeantzat, jende gazteantzat. Baina bai topatu dut hori, azkenean ni neukan arazo hori, ez? Kaiku bat nahi nula eta ez nula topatzen. Jende asko zeukala eta batez ere, jende pixkat helduagoa, kaiku hori ezagutu eta jantzi egin duna. Txikitan, ikastolara juteko eta bat. Eta orduan, bai dago jende heldu desente, hori hartu duna kaikua. Bai, eta helduak animatzen dira, Bai. Nire hori, hasieran... Nire hori sorpresa, baino, bai. Bueno, beraiek ezagutu dute, ez? Da, azkenean egongo dira pila, hori horitzapenak, gero lingoa... Eta jende gaztia, baita holan... Claro, ez que ni topatu dut hori, jende gaztia asko ez dula zagutzen. Jende, claro, behintzat alde hortatik ja posik naho zeren, badago jende pila esan didana. Zuri esker badakit zer den kaiku bat. Hori nire adineko jendea eta harta... Bueno, jende heldua daka hori, esan dezuna, ez? Oroitzapen hori, pixkat, sentimendu hori, eta jende gaztea, azkenean diseinuagatik gustatzen zaie, eta jazta. Eta, dendet, saltzeko orain da nun dauko zuen bertan, dendetan da nola hartzen dute? Orain dazkat, Gipuzkoan lau salmenta puntu, ditut, Donostian, Vuelve Marcela izeneko denda batean, San Martial kalean, gero Tabakaleran bertan, Arte aparte izeneko beste denda batean, gero Tolosan, GKO Galeri izeneko denda batean, eta Zarautzen Mendizabal dendan. Eta kostein zaizu holan dendetara joan da produktu sartzea o zer? Bueno, gero baita saltzen den nire web horrian. Bai, hori bai. Eta egia zen, ni hasi nintzen nire web horrian saltzen, eta gero
bai bilatu nitula zenbaiten da, baina bai asko deitu didatela. Esateko, gustatzen zaigu zuen proiektua, eta saldu nahi dugu, eta... Webgunea zein da? Web horria, zegoen norbait egongo igual nahi duela? Bada, amarenak, gure izena bezala, kanamaituta.com. Eta hor egiten duzu, etxera bialtzen, eskatzen dizute? Hori da, etxera bialtzen, gertatu zain batutan, agian Donostiko jendea edo, haiekin ikusten naiz, eta ematen diet, baina normalean, korreoz bidaltzen dugu, eta jazta. Eta taiajeak izango dira, beste berdina, o... Ez dut... Baila, segintxe, tanak botako jo, eta... Taiajeak momentuz egiten, ez ditugu neurrira egiten, orduan dauzkagu, SM, L eta XL, bai neskentzat, bai mutilentzat, orduan egiten duguna da, gure web horrian, bekaldean, jartzen dugu neurriak edo taiajes erderaz, eta bertzan jarri ditugu, guk erabiltzen ditugu neurriak taia bakoitza egiteko. Orduan, pixkat, azkenean hori da, ez da gauza bat, ez da soineko bat, edo gauza bat oso entaiatua, pixkat zabal, ez zabala, baina... Azkenean hori, ondo geratzen. Pixkat hori da. Eta, gero bi oial motara biltzen ditugu, baina, hau adibidez, dala oial bat artisaua egiten dutela lehoiko herritxo batean, ardi artillakin, eta bar, eta daka, ikusten duzu, hau da pixkat oiko oialaren antzeko, orduan da, oso gogorra bezala, orduan, gehatzen da, bere lekua, tal kual. Armario bat bezala, hori zein zan, esaten zuten, ni honitzen lau urte korrik egiten North Face taldeantzako, eta nik ezagutu nituen italiar batzuk egiten zutela, beste marka batentzat lan salegua, eta horre niko entaiatua da, mendiko erropa, baina entaiatua. Eta esaten North Face. Italianoz, baina saku bat eramatea bezala, North Face. Karo, italianoa gainera. Italianoa gainera, esaten hori, mendian mendira zoaz, baina pixkat, ondo jantzita joan behar dala. Hemen, botaio, pepinoa, baratxuri, naztu, baratxuri atal bat, eta hain gutxi gara, kipulin erdi botako diogu, gatza, piperbeltz pixka botako diogu, eta hau izango da, balio digu honek, ensala bat alinatzeko, balio digu arraiari laguntzeko. Oso hau xeatzen da. Ni botatzen dit, nola esan duzu hau ditzen dela, zilantroa? Martorria. Martorria botatzen dit. Gaur, etxera joan behar zara hitz berri batekin. Ja, Martorria. Ez nekien hori, Mira, ingeles ez, txinos bakit nola esaten baino. Nola txinos? Jo, hain ez nahiz gau. Eta ingelesez? Ingelesez, koriander. Koriander. Indik errezetan baten ikusi dut. Errezetan baten ikusi dut hori, holan bai. Eta mondako diona, mendafin pixat. Honan puntu fresko bat emango dionek. Berdean, hau da. Zema kolore dituzu, Ez ditut kontatu. Ez dakit. Amabi bai, Ez dakit. Ez que hori, gu berez, hasi ginen egiten, 3 koloretan, ziala grisa, berde hori, gero kamel hori, eta urdin iluna. Eta gero, hori, jendeak ni neukan pixkat hornitzailearen kolore karta esate baterako. Orduan, hasi izan jendea eskatzen, ni nahi dut gorria, ni nahi dut ardo kolorekoa, ni nahi dut ez dakitzer, eta hola. Eta orain, ez dakitzen bat kolore, baina desente, bai. Ardo kolorea, hori ez dut entzun seku. Hau. Hori da, ardo kolorea ditzen da. Hau, ardoa da, bai. Gero bakoitza daka bere izena. Naparra berrixokoa, gorria. Naparra berrixoko ardoa da hori. Naparrakoa, Naparrakoa. Naparrakoa ingo dio propaganda, Araba Errioxakoa. Oin albiste atara da, oin hilabetero, badaude bizkaitar batzuk egiten dutela ardo urdin bat. Bai. Eta debekatu indiote ardo izena jartzea. Bai. Esaten dute, salaketa bat egon da hor, eta ardoa izateko zerbait izan behar da, ero gorria, ero txuria, ero beltza. Koloreagatik izan da. Bai, ze azkenean, claro, prozesua berez izatez, uste dutala hau egiten duten ardoa, da ardo txuri bat, baina botatzen dute koloratzaile bat. Eta koloratzaile horrek egiten du urdindu. Baina beraiek esaten dute, antza hor dago, ardoaren hortan, izan behar direla, ardo mota daudela 3 bakarrik.
Txuria, gorria eta beltza. Eta ja, claro, beste bat sartzen, ezin da lardoa izan. Ja, eske gauza horiek dira, osea, azkenean da, hola eta hola, Hori da. izan da mugitu, ezin da mugitu. Eta honek esaten dute, tipo hauek gazte batzu dira eta ez daukala zentzuri ez dugu. Ez dakit nondik etorri dan, salaketa hola partikular batena, bereik esatu dute uste dutela ardogileak ero izan direla ero. Eta gu ez gara inorekin sartu, gu etorri gara hemen produktu berri bat, eta ez da izer, eta gure merkatu txikia egin dugu. Eta... Hombre, gauzak ondo juten dianean, arazoak ateatzen dira baita nun baitetik. Zuri aurki hasiko zaizkizu, baina ikusiko zu. Nini ja pare bat izan ditut ja, bai. Ah, bai, Bai. Izue, mesedez, Errespetu ez danok, bakoitza beria, eta talanein, eta ondo egiten du nahi utzi baken. Irin pixka botako diot, gorputz fina geratu zaigolo, eta lodi geratuko balitzai guke hau, kontrakoa. Ur pixka bota, eta listo. Eta baina hau, frigitza besterik ez daukau. Ingo ditu holan bolatxoak, bolatxoak gero pixka tolan zapaldu egiten direla, ze azkenien dira ez, hamburguesa txiki antzeko mini hamburguesa, izaten dira tamainua. Bueno, nik uste baita agian durumean eta hola sortzerakoan ja zapaltzen dituzte, Nik jan izan ditut durun gabe, holan, eta beti atari izin dizkete razioak, holan finduta, holan hamburguesa, baina tamaino entakoa. Eta, bueno, ni hor sartu nun zen, errezeta, nun zen, egiptiarra, nolako webgune batean, eta jartzen zuen, egitea 3-4 zentimetro olako bolatxoak egin, eta pixka zapaldu, eta listo. Olioa garrantzitsua da, bero gote hori bai. Eta irina, izan daiteke baita adibidez hartu irina edo... Normala. Bai, normalen txitxirio nahi biltzen da, ze berez txitxirio irinak inein da dagoenez, horregatik. Eta hori non topatzen duzu? Txitxirio irina? Idan non? Gaurre, supermerkatutan badago atal bat holan produktu holan esan dezagun dietetikoak, holan pixkate o ekologikoak eta badago. Eta hau azkenean, txitxirio irina erabiltzen da, veganoak erabiltzen dute tortilla gaiteko. Zuk hau urarekin nazten baduzu, rebosatzeko balio izu. Ez da arrautzan bezalakoa, baina holako variante bat ateratzen da. Baina, egin behar da, kozinatu egin behar da, gordinek nahiko zapore ez da oso goxua. Ez. Guk hemen, daukagu sukaldari bat, makrobiotikoa, etortzen dela asteartetan, hilean behin, eta arekin izan digu guri, egin izan digu, tempurak eta inditu txitxiri irinakin, gero arrautza guk patata tortilla bat egin genuen ematen txitxiri irinakin. Bueno, ez da berdina, baina azkenean, kontutan izan behar da, veganoa den norbaitek, patata tortillan antzeko zerbait jat nahi badu, ez egon txarra, nien januen hemen ingenuen, eta usua, jateko modua. Piknikean jutiko eta askori ez bazen nion esango zer zan, esango zidu, lehorrein da, eta zaizu, lehorra da, eta zapore ezberdin hartuko zu, baina zuk ikustezu borobilan, itxura holan da, patata eta kipula baduk azkenean. Ez daukana da, arrautza, bakarrik. Eta, takit. Ja, hori gogoratzen nau, nire amak adibidez behin egintzun dieta bat, eta egiten zuen tortilla patata, baino patata egozia. Frigitu ordez, eta berdina, inork ez bazizun ez errezaten, Hori, pintxotako eta jatetxe askotan iten da, merkia bat eratzen da. Azkenean zuk oliotan egozi patata, azkenean egozi iten da oliotan, ero uretan egozi, merkia bada uretan iten bazu, olio ez duzu gastatzen, eta badaude toki batzuetan ni jan izan ditut, eta nabaritzen da, ez da berdina da. Patata tortilla bada, baina ez da pixkat insipido. Karo, olio hori toke falta zaio. Baina zupentzau, norbait dietan dagoena, eta ezin duela, argaldu nahi duelako, horko ipepillo bat kentzen dio. Ze patatak astean zurgatu iten du. Patata zurgatzen du olio pillo. Atarako zerbait, gero gehien bat, olioa zurgatzeko, beti komen izaten da frigitu eta gero, ataratzea noin baditera. Baina, horre, hasieran, proiektu hontan erabaki zenuenean hemen sartzea, hor, diru bat behar da. Hor, zeroti holan, arkitektu bat dirua palakadaka irabazten duzu, hori diru pila bat, eta hori, baina
Ez, horre, nola... Hor baita suerte pila izan nun, zeren, hori, ni hasi nintzanean bai deiakin, eta bai hasieran nire dirua jarri behar izan nula, baina batean zan, Eusko Aldundiak, Gipuzkoako Aldundiak, aterazun diru laguntza bat, proiektu kulturalak, Bai, zikindu lehenko Iriñaki nobeto, ze... Egia esan bigun biguna da. Eskutan nola jartzen dut. Bai, zikindu lan pixkat? Baterazun, Gipuzkoako Aldundiak diru laguntza bat proiektu kulturalak sustatzeko. Eta, azkenean ni aurkeztu egin nun ere proiektua, eta egin nun kalkulua, Oialonen hornitzaileak, bera saltzen ditu, Oiala, badazka 35 metro edola, Oial rollo bakoitza. Bai. Jola, egiten da. Oso biguna da, jateko, hau, bakusan daukan, lantzeko oso txarra da, baina jateko asko samurra bai zago. A ber, hemen nahi baduzue, ondo landu, irina bota barra, eta orduan, ez duzu inungo arazoik izango. Baina jateko be, ez da izango hain samurra. Hau ikusiko zukero, barrutik gongo da, xamurra. Bota, aldara zai. Hori, orduan aterazun diru laguntza hau, eta ni egin nun kalkulo hori. Ni, oial hori, 35 oial metrokin zenbat kaiku egin ditzaket. Eta azkenean, batea zan, 68 uste. Entonces, ni egin nun kalkuloa, zenbat botoi, zenbat dana behar nun, eta zenbat dirua behar nun azken finean. Eta orduan, egin genuen crowdfunding kanpaina bat, eta bertan, izan zen nahiko aukera ona, zeren Foru Aldundiak egiten zuna zen, edonork dirua jarri eskero, adibidez ezakit, 50 euro. Baiek diru berdin kopurua jartzen zuten. Orduan, bertan, azkenean mundu guztiera bazten zuen, zeren nik dirua lortu eskero, baian neukan dirua hori egiteko, nik ez nuen dirua aurreratu behar, baina jendeak baita nola Foru Aldundia jartzen zuen diruaren erdia, eskuratu zezaketen kaikuak diru, salneurri erdian. Orduan dirua jarri zutenak, hori kaikua lortu zuten, aukera izan zuten presio erdian. Hori da, orduan, aukera honaz da mundu guztiarako. Denak irazten dut, Mundu guztientzako, bai. Eta orain nabil, hori, ja iritsi zitzaizkidan urtarri jasieran Oiala. Karo, gero beste abantaila bat hortzan, nola hornitzai hau, bera, esan dudana, ez? Bera egiten ditu Oialak, bertako artillakin, bera tintatzen du, orduan, rollo osoa erosi ezkero, ni aukeratu nezaken nahi nun kolorea. Orduan, eskatu nion gris hori egitea. Berta, zeren, ez nun topatzen eta eskatu nion. Eta orduan, baia iritsi zitzaizkidan Oialak, eta hor gabiltza orain, egiten dirua jarritzun jendeari, kaikuak bidaltzen orain. Zenbat izan digutxi horera? Azkenean, gero lortu nun, behar nun diru guztia, orduan, 60 Bai, Bai. Ostra, ondo. Bai. Oso lanpetu da nabilora. Guk eskertzi dizu gordoan honet horri zen, Ez lan. Eskoa nahi baitzu garbitu pixkat, nik hauekin nik uste nahikoa izango loen pixkat probatzeko. Gero hau, beste batian bakizu, gauza hauek oskailuan sartu, eta egun batetik bestera, honek 2 egun errez irango ditu, ez dauka ez arrautzarik, ez ezer, horrek ez dauka inungo arazaik, oskailuan eukiteko egun batzuk. Eta kongelatu daiteke bestela? Hori kongelatu alda, bai. Ez du kongelatu, baina nik uste dut horrez daukala inungo arazoik. Ni asko egiten dut hori, kongelatu eta gero. Gaur egun olako gauzak, gehienak, oreak eta masak eta olakoak dena kongelatu aldia. Nik gauza bat daolan ez duana kongelatzen bakarrik. Patata euskaten gauzak eta horrein, ze patata ez da hain ondo geratzen. Gero, atartzen duzunean, ez da berdin geratzen. Ni orain dela gutxi kasi nun nola egin ñokiak. Ñokiak ikasi duzu? Bai, eta kongelatu da askat orain ezakitzen bat. Ez que tirada baten asko ateratzen dira. Bai. Eiten duzu pein eta ateratzen dira pila. Gainera, nola kalkulatu eta ezakitzen bat patata egin genitun. Osea, que da askator... Guk abian txorian egin genituen jokia, baina ez da izan egin genituen, espinakanak uste egin genituela. Da oso goxua. Eta arraza da iten, gaina... Bai, niri gainera eskuak zikitzea pila da. Ez, baina ikusten dituzu hor, da beti kurioso eta ematen du kriston lana izango dutela, baina eta ez daukatez, Hombre, denbora da, Bai, behar duzu orea, eta ero egozin behar dituzu, eta
Baina, bueno, eta holako gauzak, gaur egune, interneten gaina zenba gauza da. Ja. Zube josten nahi izan ezkero norbaitekik badaude, ez? Bai, seguro zente bilatu, baina seguro bai. Nire lagun bati bau zebo paritu dion beramak. Josteko makina bat. Baina gustatzen zaio jostean. Ez du sekula josi. Amari aztukatzen dio beraz, ez? Ba, eta hori. Ba, hori, ez dakit zeati izan da, baina hori oparitu dio. Eta oin egia esan, sartu da, interneten sartu, bideoak eta ikusten da, eta hasi izan, zuk esan, hori lehengo, jasotzen da, eta oin ja, soineko emate zitzaiola nola gustatzen, eta bera konpontzen da gana, animatu da, eta gustatu intzaio. Ne amak entzu zuenean, ne ama baduka, hori olako, eta hori puta bat. Bueno, baina jende pila dago gustatzen zaiona, eta gero ez da gehiago, Gure etxean, ni tamaino honekin, beti, galtzak beti luze, nik ez da gita, hemen dei bat, bakeroak eta egiten dituzten entzako, ez etaia, zein, pixkat, ezain luzea, hombre. Niri berdin gertatzen da, baina hori orain beste aldean nagoela ulertu egiten dute, oza, ezinezkoa da mundu guztiantzako egitea, azkenean. Ni egon da nago, azkenean, eta taiaje amerikanoa zubak, oso, egon itzenean marka honintzako korrika egin, ni, bakizu esan, taia ez esan txikiena, bain zuten espreskin niretzako XS-a. Korrikakoa, segeratzen zitzaidan dena oso ahondia, amerikanoak zen mozko. Karo, zu, ondo gongo zinateke txinan, ni bestala, karo, zen txinan da aldrebes, da, dia, txikiagoak, bajtagoak. Eta taiajea eta holako da, hori da, bai. Ba, bueno, hola, erropakin egin zen, oin hasi dira, XS, Europa ekartzen dituztena behintzat, XS taia jartzen hasi dira. Bai. Bueno, enplatatzea, ja bukatu, ja momentu batean. Eta bigarren platera da, mundiala, Egin izan dugu hemen, baina gaur variante bat. Honekin ez dago, ezer normala itxik. Gana di hemen variantea. Bueno, baso berriak probatu behar dira. Bai. Eta nik gustatzea, gaina horan, ez? Eta hori dauka, betu nik, jende esate jo, eta txorienen da behiru. Txorienek ona dauka niretzat, ni personalki. Ezagutzen duzula jende pila bat, eta proiektu basu bezala, gauza politiakin, da bakoitza bere historia, dana daukate bere historia. Eta ero aukera ematen dit, bai, ni sukaldaria naiz, baina sukaldaria berez gara esaten da sota kaballo errei. Etxian beti berdina jaten du. Eta jatetxetan lan egin dabe bai, beti antzekoa prestatzen duzu. Eta programa honekin daukazu aukera, hori errazeta berria probatzeko. Beti aldatzen joan barza, azkenean beti berdin ezin duzu eman. Eta bueno. Eta holan, kursauta gainean, nola jarriko zen duzu. Beste baten. Hemen bat, eta... Primero. Holan, bai. Bueno, hemen daukazue. Egiptotik ekarrita, zuentzako, txorienen, baba falafela. A ber, hau eskuarik egin barko da, ez? Ez da oso bera egongo, ez? Ez. Ja, joder. Hartu. Ni txikia bartuko. Eta hau, bitxo. Hori trampa da. Guzti hor. Jo, ácido dau, Bai, oliba olio ez dio gota. Claro, honek oliba olio pizka bidar zuen. Bai, ni dakit bota. Bai, nik hor jarri dut oliba olioa. Osaien artean. Oliba olio. Beti astuten zaite zer. Samor eratzen dira, Bai. Nik, egetan betu gaur da horreneko aldia, beste falafela txitxiriona pila gustatzen zait. Eta egetan, daramazki 2 urte ematen ikastaroa horre zornotzan, eta jende antzako sukaldaritzakoak. Eta beti eskatzen didate, bat ema dago falafela nahi duela ikasi. Falafela urtero iten du, ja, hartzen du, beti jende ezberdina etortzen zait. A ber, hau arrantzalek izango da zuten, jateko da. Horre gaixuak gani hilabete eta pikuan hemen itxasuan da. Bota berduzu berriro, webguneko berriro. Izena bai, norbait nahi badu, bitu. Vale. Sartu eta oin lan estopera da hil, baina lan iteko gogoak baita, ez? Hombre, bai, ezin ez gatu. Web horria da, amarenak, gure izena bezala, kanamaituta.com.
Eta telefonoa, memoriz dakidan. 644-6, 30, bat, ustez. Baina web horrian ateatzen da. Osa, jartzen du kontaktua. Ez dut uste hor telefonoa dagoenik. Baina, bueno, guk horrazpian jarri izu. Hor daukazua. Hor, ez. Bueno, gero emaila badakat baita dala oso graziosoa. Zan da? hellobizkaixo, @marenak.com. Zelan? Bertan jartzen du. Hello, ingelez ez bezala. Hello, izkaixo. Hola, ingelesak ikasteko. Hello, izkaixo. @marenak.